Bueno, aurkeztu zure gure favorez. Maria Isabel Benit naiz, etxearen edazko alkatie. Bai, endabitzeko aldera da, pixkat erronken inguruan, ordan ze erronka uste duzu izan dituela sakana plazara dut zagoendeako irisgartasun planak. Erronka handia ditu gauzu, asko dugulako daiteko horretik. Adibidez, etxearen gure zinegotziak proposatu digu da irisgarritasun eta ezbaitasuna duten personen dako plan berezi bete egitea. Eta hortan egiliko gara, instituzionalki pila jarri behar ditugu eta nolabait nik uste euskararen betaurrekoa jantzite baditugula. Baina guzti horren betaurrekoak ez ditugu jantzite eta jarri behar ditugu bai edo bai. Arasongi eta bertzaldetik aukeri buruz solastean nirira, ze aukera uste duzu eriko dituela honek? Persona askoren dako, egile esan denen dako, aurrera pausuak ematea, kontzientziatzea, eta denon dako mantainak, nik ez dut ikusten bakarri batzuetako denik permosti hau, denon dako hobekuntzak izango dira, argi eta garbi. Ados, eskermen horrek. Eskerrik asko zuei.